osasunaren munduko eguna dugu gaurkoa urtero urriaren 10ean ospatzen dena zuzen ere. Bada munduko osasun erakundearen arabera 4tik batek izango du buru osasuneko arazoren bat bizitzan zehar, horregatik gaia biztaratzea eta bitarteko gehiago eskatzen ditu arloko adituek. Jakina da 2 urteko pandemiak aldez alde gurutzatu duela gizarte osoaren bizimodua, bizkortu egin ditu krisi ugari eta azaleratu beste hainbat. Herritarrenek sufritu dituzte osasun krisiaren ondorioak, baina kolektibo jakin batzuek bereziki pairatu dituzte itzurriak berekin ekarri dituen aldaketak. Adingabeena da horietako bat. Adituek ohartarazi dute gora egin dutela elikadura nahasmenduek, autolesioek eta depresio kasuek. Itzurria ez da izan faktore bakarra, baina aditu asko ez dute zalantzarik balantza alde batera. Desorekatzeko aldagai funtsezkoa izan dela. Toan rezera haitzen nahi, zogei urte ditut, eta joinak aktualean jaizpiotan. Bereziki xarean, alizira joko garbian ere? Ere bai, joritzikin. Arazo teknikoak direla eta minutu batzuk barru gara bueltan. Bestalde ere? Hori da. Ikusten dugu, gerotak gehiago sintomatologia, badibidez... Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, itxirentzat, eta azkaratetarrentzat, Maritxule eta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eus superdendak. Gizarte politikak hobetzeko tiketa? Bai. Eta ekonomia digitalizatzeko? Bai. Zerbitzu hobeak izateko? Bai. Eta lehia zintzo baterako tiketa? Bai. Iritsi da Tiket Bai. Batzen gaituen tresna aurreratu eta solidarioa. Etorkizuneko Gipuzkoa aurreratua eraikitzeko. Bai. Etorkizuna orain. Gipuzkoako Foru Aldundia. Berriro gara bueltan. Azken urteotan osasun mentalak lekua irabazi duela esan dugu, baita ere agenda politikoan eta sozialean. Pandemia tarteko ura zaintzeko beharra aldarrikatzen dituzten diskurtsoak biderkatu dira, baina baita osasun mentaleko arazoak ere. Gurean, Iban Onandia psikologo klinikoak egin du buru osasuna hizpide, azken urteetako balantzea entzun. Ikusten dugu, gerotak gehiago sintomatologia, badibidez elikaduran dela eta, baina ez dugu ikusten plan nazional bat, ez dugu ikusten ez dara bertakorik, ez dara. Adibidez, hori ez, gurekin inoz ez direz bildu eta profesionalekin ez direz biltzen Eusko Jaurlaritzatik, adibidez, edo gobernu nazionaletik, ikusteko ze premia deko guzen eta zelan aldo guzen errekurtso horiek areagotu, ez. Eta azken finean, bartatzen dena da zer da, osasun mentala ez da fisikoa bezain garrantzitsua, gutxienez nozio aldetik, gutxienez sozialki. Laster helduko diogu bueltan buru osasunaren gaiari, lehenago baina bada beste lerro bururik, izan ere eguerdiko magazinean Jon Ander Egaña elikaduraren klusterreko zuzendaria izan dugu gonbidatu nagusi gisa, inflazioaz aritu gara berarekin, erosketa saskia nabarmen garestitu baita azken hileetan. Bada horren arrazoiak izan ditu hizpideadi. Igestik ja ikusten genuen, energiaren prezio eta goraka zijoala. Eta, gerraekin, dana egin da lurrera joan, ez da? Orduen, atzean dagoena da, energiaren garestitasun hori, gazaren prezioa, eta horrek, eragin handia dauka beste negozio guztietan, ez da? Lehen sektoreari begiratuz, energiak prezio alto izateak, ongarriak egiteko behar den energia, garestitu indanez, ongarriak garestiagoa dira. Kasu askotan, ez dira rentableak. Bestetik, elikagaiak aipatuta udako lehorteak eragina izan du lehen sektorean, batik bat mahastigintzan. Aurtengo uzta, espero zutena baino lehen jaso izan behar dute, eta horrek baditu ondorioak Arabako Errioxako upategietan. Estibesa Sánchez Candido Besa upategiko jabea eta Josu Martínez de Caña zintzu upategiko aurrenez urren.
kolorea, bai aziotasunean eta nabaritzen da. Azkenean ez da izan zera prozesu normala. Txikiagoak izan dira eta pisu gutxiagokoak, orduan murriztu egin da pixka bat usta. Sorpresa bat eraman dugu, ze oso kezkatuta eta beldurtuta geuden. Aber aurtengo mahastiak nola konportatuko ziren, zein motatako kalitatea izango genuen, eta egia esan sorpresa bat eman digu mahastiak, ze gogorra den landare hori. Asteburuan gertatu direnei begiraldiz, aldarrikapena eta ospakizuna uztartuta, jendetza elkartu du Sarek Donostian larun batean, nabarmendu duenez, mugarri berriak lortzeko gehiengo sozialak eta politikoak batera jardun behar dute giza eskubideen alde. Ignacio Oyarzabal, Sareko bozeramailea. Goiz-goizetikan, azken kilometroak egite orduan jende pila bat bildu zen bulebarrean, eta ondoren ja pio dozen jende pila bat zegoen manifestazioan, da horra argi erakutsi genuen, horrendikan jendartean lehentasunezko arazo bezala ikusten dela urruntze politika horrekin amaitzea. Oraindik ere 37 preso Espainiako kartzeletan egon da, denak Euskal Herrian egotea nahi degula, eta garbi esateko ere legeak dion bidetikan presoen etxeratze prozesu hori parez pare iriki behar zaiela, salbuespen legedi hori bertan bera utziz, eta gradu progresioen ibilbidea oztoporik gabe egiten utziz. Eta Donostiatik Iruñara, herritar talde batek Iruñeko Antzinako Komisaria eta Guardia Zibilaren koartela tortura zentro bezala izendatzeko ekimena abiatu du. Frankismo eta trantsizio garaian torturatuak izandakoak elkarte, memorialistak eta historialariak batu dira egia osoa izeneko ekimenean. Hala tratu txar eta torturako zentroak memoriatokitzat ofizialki deklaratzea gura dute Nafarroako memoria historikoaren tokiei buruzko legea aintzat hartuta. Entzun jarraian Imanol Satrustegi historialaria. Badago aukera errepresioa edo giza eskubideen urraketak gertatu diren tokietan toki horiek memoria gune bezala izendatzeko, errepresio hori diktadura guztian zehar izan zen, baina baita ere transizioan zehar. Nafarroako gobernuak bere txosten horretan errekonozitu duen bezalaxe. Eta kulturan Hernaniko udalak Ariak izeneko zine jaialdiaren lehen edizioa aurkeztu du. Azaroaren 3tik 13 bitartean, 13 film eta dokumental proiektatuko dira Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Jatorri eta gai desberdineko lanak egongo dira bertan ikusgai. Xabier Lertxundi, Hernaniko alkatea. Guk zinemaldi honekin fokua giza eskubide urraketa horien aurrean ematen dian erresistentziai eman nahi dieu. Erresistentzia antolatuei. Eta hortik dator zinemaldi honen izatea eta izenare bai. Gauzak horrela iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea, aipatu legez buru osasunaren nazioarteko eguna dugu gaurkoa. Gasteizen prebentzio eta sentsibilizazio kanpaina martxan jarri dute urriaren 10aren karietara. Aurretan erabeen buruko osasuna zaintzeko xedea, zenbait hitzaldi eta jardunaldi antolatu dituzte eta psikologia eta soziologia arloko adituek eskainiko dituzte besteak beste. Osatu zaitez, onartu, baloratu eta eraldatu zure buruko osasuna lelopean, kanpainak helburu nagusi du buruko osasuna zaintzeko bizi ohitura onak berreskuratzea. Haurtzaro eta zenitarte zerbitzuak aurkeztutako datuen arabera, koronavirusaren eraginez adingabeek bizitzarekiko zuten gogo betetzea jaitsi egin da, aurreko ikerketekin alderatuta. Oso itxia izan naiz beti, eta gaizki edo amatatuta negoenean ez naiz konturatzen eta ez dut pertsonei esaten. Laguntza handia ekarri zaidana izan da nire lagunekin edo nire zirkulo zerkanorekin hitz egitea eta ulertzea jendea dagoela zugaz eta ez daudela bakarrik. Egoera horri aurre egiteko kanpaina hau diseinatu dute. Urriaren 10etik abendura arte hainbat ekintza eta jardunaldi antolatu dituzte. Besteak beste, urriaren 14an, kontuz nortasuna eraikitzen jardunaldia izango da, eta zeinbait profesionalek zuzenduko dute. Familia eta lagunak funtsezkoak dira prozesu honetan, horregatik animatzen zaituztet, zure lagunei eta familiei kontatzera,
eta gauzak ez direla guk pentsatzen dugun moduan, eta denok daukagula gaizki egoteko eskubidea. Halaber, ikastetxeei zer ikusten dut, zer egiten dut tresna virtuala, eskainiko zaie 12 eta 17 urte bitarteko nerabeen ongizate emozionala eta erresilientziaren eraikuntza lantzeko. Helburua ez beharrei modu osasuntzuan aurre egiteko beharrezko indarguneak identifikatzea da, bereziki zaurgarria den etapa horretan. Osasun mentala geroz eta presentzia handiagoa lortzen ari den gaia den arren, merezi duen lekua ematen diogun galdetzera atera da Iruñako erredakzioa ikusi. Bueno, garrantzia dugu gaiarekin eta bai, bidea handia da eta egiten behar du gauza pila bat, oraindik, bai. Hombre, pues se le podría dar más. Con todas las noticias que salen de todas las muertes que al final la gente no valora tanto lo que es la salud mental, no se le da tanta importancia. Y yo creo que sí tendrían que darle un poco más de hincapié, poner un poco más de hincapié en la salud de los demás, ¿no? Porque no todo es algo físico o si me voy al hospital porque me duele una pierna, sino hay gente que por sus cabezas rondan pensamientos que te dan escalofríos. O sea, hay que darle un poquito más de importancia, yo creo. A ber, nik uste dut, geroz eta gehiago hitz egiten ari dela horri buruz, baino moda bat bezala, guztiok badaudela babai osasun mentala, baino gero ez dira facilitateak ematen, bazoaz medikura psikologo publiko batera adibidez, eta esaten dizute, badagola 3 hilabeteko esperalista bat, eta ezin duzula, orduan pribatura joan barzara, pribatura joan barzara eta ez bati badukazu dirua, ezin duzu ezer egin. Sí, cada vez sí que se le da más importancia. Hace unos años se le daba mucha menos importancia, pero hoy en día pues cada vez está teniendo más lugar, está más respetado, está más visibilizado por todo el mundo y está más respetado. Ez, batez ere. Nire ustetan, ez. Behar dugu osasun publikoarekin gauza pila bat egin behar dugu. Psikologoaren gana joan baduzu, eta iaia ez dakiz zenbat denbora, hilabete pila bat zerrendetan, eta orduan laguntza behar dugu denontzat. Hombre, no, yo creo que lo pasan un poco más por encima, ¿no? O sea, igual el tema de servicios sociales, ¿no? Te dicen, te ponen un psicólogo, pero que no le dan toda la importancia que necesitan. Al final, si quieres recuperarte de algún problema mental que tienes, yo creo que al final tienes que irte a uno privado porque le da más importancia que los servicios sociales. Ordan ikuste dut, ez dizutela gauzak errazak jartzen horri buruz. Eta badago jende guztia. Bada fisioterapeuta bat bezala gorputzarentzako, berdina buruantzako. Ordan ikuste dut, gero eta gehiago egin behar dela eta mundu guztiari zabaldu eta normalizatu. Ez dut uste. Ez, adibidez, psikologo bat behar baldin baduzu, oso zaila da hartza edo hilabete asko itxoin behar dituzu psikologo bat edo laguntza hartzeko, eta diru gehiago sartu behar dute osasun publikoan horretarako. Gai zadatuta berriz, aipatu dugu Lerroburuetan ere udako lehorteak eragina izan du mahastigintzan. Aurtengo uzta espero zutena baino lehen jaso behar izan dute eta horrek baditu ondorioak Arabako Errioxako upategietan. Nerea Garziak azalduko digu. Udako lehorteak eragina izan du lehen sektorean, batik bat mahastigintzan. Aurtengo uzta espero zuten baino lehen jaso behar izan dute, eta horrek ondorioak izan ditu Arabako Errioxako upategietan. Hala ere, egoera oso desberdinak bizitzen ari dira mahastizainak haien baliabideen arabera. Kandido Beza upategi familiarra da, Villabuena Araba Eskuernagan kokatuta dago, eta familiako kideen artean aurrera eramaten dute. Upategi familiarra gara, lehen orain ja gero eta gutxiago, baina Arabako Errioxako eredua izan dena orain arte. Orduan mahatsa biltzeko bai behar dugu jendean. Eskuz egiten dugu, gurdira botatzen dugu, eta gero ja lagoetara, andanetara. Hartzidura eta gero, mahatsa oinekin zapaltzen dugu.
Zintzo upategiak berriz aurten ikaragarrizko aldaketa bizi izan du. Villabuena Arabako upategia zen eta oso txikia baita ere. Alabaina inbertsio handia egin du eta Guardian upategi berria ireki dute baliabide eta teknologia berriekin. Oraintxe heltzen dira traktorea mahatsarekin eta deskargatu egiten dugu tolban. Gero doa despalilladora batera, non banandu egiten dugu fruitua, mahatxaren fruitua, alde batetik eta bestetik raspon. Hori doa depositoetara, tanketara, eta horazten da fermentazioa egiten. Aldaketa izan da izugarria, izugarria eta hobera. Hemen nola ditugu makinaria berria, prensa berriak, ardo mota ezberdinak egiteko, ere bai, orain arte ezin izan ditugunak egin. Horrekin batera beste bereizketa bat aintzat hartu behar dugu, zigilua. Bi upategiak Arabako Errioxakoak dira. Ahatik, zoilik Kandido Beza Arabako mahastiak zigilu berriaren alde dago. Mahastizainek azpimarratu nahi izan dute, izen berri hori beharrezkoa dela euren nortasuna zaintzeko. Mendia eta Ebro artean kokatzen da. Horrek eragiten du eguraldi berezia, lur bereziak. Eta gero mahastien kokapenak, aldapatsuak, mahastiak txikiak dira. Dena eskuz egin behar izaten da. Azkenean, ari gara esaten gure nortasuna dela, gure mendeetako eredu bat mantendu nahi dugula. Eta aurrera jarraitzeko hilala bizikoa dela uste dugu guk bentsat desberdintzea, diferentziatzea. Momentuz, aurtengo usta Errioxako zigiluarekin komertzializatuko da, Eusko Jaurlaritzako behin-behineko baimena atzeratu delako. Alabaina, hurrengo urteko usta zigilu berriarekin kaleratzeko asmoa dute. Nazioartera begira, Errusiak azken orduetan Ukrainan egindako bombardeaketen ondorioz gutxienez 13 lagun hil dira. Errusiako indarrek azken hilabeteotako erasoaldirik handiena egin dute azken orduetan eta esaterako ekainaren amaieraz geroztik aurrenekoz berriro bombardeatu dute Kiev hiriburua. Ukrainako iturri ofizialen arabera erasoaldiak kalte egin die herrialdeko dozena bat inguru azpiegiturari eta gutxienez 10 pertsona hil dira eta 60 zauritu Errusiak jaurtitako bomben ondorioz. Joan den larun batean Krimeako anexioaren ikurden zubiaren zati bat hondatu zuen leherketa batek eta Vladimir Putin Errusiako presidenteak berak telebista bidez egin duen agerraldi batean ohartarazi du modu oso bortitzean erantzungo dutela baldin eta Errusiaren aurkako ekintza terroristak egiten badira. Ukrainak ez zuen bere gain hartu larun bateko erasoa, baina gertatutakoa ospatu zuen. Gaurko erasoen harira laguntza militar handiagoa eskatu dio Mendebaldeari eta Alemaniak, Frantziak eta Erresuma Batuak besteak beste berretsi dute babesa emango diotela. Gurera bueltan, osasun sailak eta osakidetzak ordutegi jakin batzuen doikuntzak onartu dituzte astelehen honetan lehen mailako arretan, baina puntualak direla adierazi dute atik eta kargua uzten duen profesionalaren abstentziaren egoera koiunturala izan arte. Osasun sailak adierazi du abstentziak batez ere medikuaren bajengatik, oporrak eskatzeagatik eta baimen pertsonaleko egunengatik izan direla ELAK, SATXek, LABek, SMek, Komisiones Obrerasek eta UGTek osasuneko mahai sektorialaren bilera utzi dute. Sindikatu horiek salatu dute osakidetzak uko egiten diola negoziatzeari, bai eta sindikatuek behin eta berriz proposatzen dizkioten gaiei buruz negoziatzeari ere, eta gai horiek zuzenean eragiten dietela langileen lan baldintzei.
Ekonomia arloko beste ertz batzuei helduta, 2023ko Espainiako aurrekontu orokorren proiektuaren arabera pentsioak 2022ko batazbesteko KPI-aren arabera erregulatuko dira urtarriletik aurrera eta 8,5ko igoera izango dute, hala ere konpentsazio neurririk ezarri ezean, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak deitoratu du 6ko erosketako ahalmena galduko dutela. Hala urriaren 15ean Madrilgo Kongresura eramango dituzte KPI errealaren aplikazioaren alde Hego Euskal Herrian jasotako 70.000 sinadurak. 2023ko Espainiako aurrekontu orokorren proiektuaren arabera pentsioak 2022ko batazbesteko KPIaren arabera erregulatuko dira urtarriletik aurrera. Hala ere, Hego Euskal Herriko pentsioen mugimenduak gogoratu du pentsioak batazbeste KPIaren arabera erregulatzeko irizpide aplikatzeak pentsiodunak erosteko ahalmena asko galtzea ekartzen duela. Azpimarratu behar da, hemen Hego Euskal Herrian, hain txikia izan da, 70.000 sinadura bildu ditugula. Hain zuzen ere, 2021an galera hori 3koa izan zen, eta 2022an konpentsazioen neurririk ez badago asko handiagoa izango da, 6koa alegia. Bestela esan da, 2 urten artean pentsiodunei erosteko ahalmena 10% murriztu zaie. Egoera horrela, 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea exigitu dute, eta benetako KPIarekin errevalorizatzea. Ia 5 urte daramatzate borrokan eta argi dute mobilizazioak berme onena direla helburuak lortzeko. Horregatik, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak Espainiako estatuko gainontzeko pentsiodunen plataformekin batera manifestazioa egingo dute Madrilen urriaren 15ean. Madrilgo Kongresura eramango dituzte KPI errealaren aplikazioaren alde Hego Euskal Herrian jasotako 70.000 sinadurak. Zehatz-mehatz, ikusita nola inflazio gora etengabean ari da, eguneratu behar dira pentsioak KPIren arabera. Beraz, Espainiako gobernuko 2023ko aurrekontuetan gastu errekorra izango da pentsioetan, izan ere 10 eurotik 6 gastu sozialera bideratuko du Madrilek. Horrez gain, inbertsio handia aurreikusten dute azpiegituretan ere, zehazki 650 milioi euro baino gehiago inbertituko ditu aurten Espainiako gobernuak Hego Euskal Herrian inbertsio gehienak garraio azpiegituretara bideratuko dira eta partidarik handiena trenen azpiegituretara zuzenduta egongo da. Espainiako estatuko aurrekontu orokorrek 650 milioi euro baino gehiagoko inbertsioa aurreikusten dute Hego Euskal Herrian. Partidarik handienak tren azpiegitura bideratuko dira. Araba, Bizkai eta Gipuzkoan 90 milioi euro bideratuko dira. Nafarroan aldiz aurrekontuen ia 70% abiadura handiko trenan finantzatzeko izango da. Diru gehiena azpiegituretara zuzenduta egongo da. Bada Hego Euskal Herriko aireportuen kasuan, ia 20,8 milioi euroko inbertsioa aurreikusita dago. Tartean, 1,8 milioi euroko inbertsioa aurreikusten dute Nafarroan eta horretatik 1,2 noaingo segurtasun operazionala handitzeko dira. Eta portuen kasuan, Bilboko portura 53 milioi bideratuko dituzte. Ingurumen jasangarritasun eta energia alorrei lotutako lanak egiteko, kai mutur nagusiaren lanerako eta AZ1 kaia luzatzeko. Pasaiako portuan berriz ia 18 milioi euro bideratuko dira lonja berria eraikitzeko eta kaiaren edukiera handitzeko besteak beste. Bestalde Eusko Jaurlaritzari espetzen kudeaketa dagokionarren Sobietako kartzela berria egiteko 24,1 milioi euroko partida aurreikusi du Espainiako gobernuak. Obra zibila 2023 urtearen erdialderako amaituta egongo da, hori bai erabilgarri noiz egongo den zehazteke dago oraindik. Politika arlora salto eta asteburuan jaso direnei begira aipatu dugu lerroburuetan ere, milaka lagun elkartu dira sare herritarrak presoei elkartasuna adierazteko Donostiako ilunben antolatu duen jaialdian. Manifestazioa bukatu eta gutxira jendea pizkanaka sartzen hasi zen plazara, goizaldera arte iraungo zuen festari hasiera emateko. Ikusi jarraian nola igaro zen larunbatean. Eta guztiok batera, bidean jarraitzea beharrezkoa dela konponbide hori gauzatzeko.
testuan, salbuespen legedi honen jopuntu nagusi diren eta sufrimendua gehien pairatu duten senide guztiei. Betetzen aguaz, euskal preso guztiak etxerak hartzeko! Nafarroan berriz egia osoa ekimenak Espainiako poliziaren Iruñeko komisaria zaharra eta egungo Guardia Zibilaren kuartela memoria historikoko leku izenda ditzala eskatu dio Nafarroako gobernuari. Imanol Satrustegi historialariak azaldu duenez, frankismo eta trantsizioko tratu txar eta torturagune izan ziren biak eta horrela esan behar da publikoki ere. Badago aukera errepresioa edo giza eskubideen urraketak gertatu diren tokietan toki horiek memoria gune bezala izendatzeko eta orduan kontuan hartuta Iruñeko poliziaren komisaria zaharra, hau da Merindades plazaren eta Paulino Caballero kalearen artean dagoen gaur egungo gobernu delegaritza eta Guardia Zibilaren Galizia etorbideko kuartela, Nafarroako gobernua kargatu zuen txosten batean dokumentatuta gertatu zen bezala, 1960 eta 1978 urteen artean, 150 torturatu eta tratu txar kasu baino gehiago izan ziren bi espazio horietan. Eta gaur gaueko 10:00 aurrera, Kafes Bake txapelketako finalak emitituko ditugu Hamaika telebistako joko zelaia saioan. Kadete mailan, Oier Ibarruzeak eta Daniel Sánchezek jokatuko dute elkarren aurka, eta gazteen mailan, Eneko Odriziola eta Faben Ituarte lehiatuko dira, ez galdu, Hamaika telebistan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Lorelei taldearen Non zabiltza kantu berriarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eu satarian, gero arte. Miragarrien diztiran ukendu lizunen lurrinean ipurtargiaren loestian eskutuan zabiltza hor nonbait Lorelei, Lorelei, Lorelei Lorelei, Lorelei, Lorelei Lorelei, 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 Lorelei Lorelei, Lorelei Lorelei, Lorelei Lorelei, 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 Lorelei Otxoen lorratzen nabaroan Zikoin despistatuen abian Arraina bizalen zakatzetan Eskutuan zabiltza hor nonbait Lorelei,